Joan martxotik hona, pandemiak hainbat gorabehera eragin dizkigu, horien artean baita kiroldegiko funtzionamenduari dagokionean ere. Egoera baimendun momentutik, zerbitzua martxan jarri eta irekita mantentzeko ahalegina egin dugu, eta gaur egun esan dezakegu zerbitzu gehienak eskaintzen ari dela. Agerian geratu da pandemia honetan, ongizarteari begira, jarduera fisikoaren eta kirolaren praktika zein garrantzitsua den. Usurbilgo udalettik behintzat, argi dugu. Hori dela bidea eta oraindik ere, nahiz eta oraindik ere, gure herriko gazte eta umei, kirola eta oroa jarduera fisikoa egitea galarazten dieten atzo ikusi genuen bezala. Frogatu dugu, kirol taldeetako arduradun desberdinekin elkarlanean, usurbilen kirola eta jarduera fisikoa burutzea seguru dela. Begibistakoa da, jendea gogoz dagoela. Kiroldegireko erabilera datuek ala frogatzen digute. Iazko ikasturteko ikastaroan 80% mantendu dugu, eta igerilekuko zein gimnasioko erabiltzaile datuak eta kopuruak ere esanguratsuak dira. Eskertuak gaude erabiltzaileen aldetik jaso dugun erantzunarekin eta erakutsi duten jarrera ulerkorrarekin. Esandako moduan, zerbitzua mantendu eta modu seguru baten eskaintzeko ahalegina egin dugu lehen unetik. Dena den, badakigu, egindako moldaketek hainbat deserosotasun ere sortu dizkiela erabiltzaileei eta badegula zer hobetu. Esaterako, hitzordua hartzerako garaian, telefonoa komunikatzen topatzen dute sarritan, edo ezin dute beraien praktika behar bezala planifikatu. Hori dela eta gaurkoan, zerbitzua hobetzeko bidean, buruntzaldearen baitan hartu dugun neurri hau orkestera gatoz. Online bidezko hitzordua. Modu honetan, norberak libera dauden hitzorduak ikusi eta bere kabuz nahi eran antolatzeko aukera izango du. Gainera, orain ez bezala, kiroldegia itxita dagoenean ere aukera izango dute txandak hartzeko. Administrazio elektronikoaren bidea jorratzen hasi ginen duela urtebete eta hau bideo horretan pauso bat gehiago da. Aurrez aurrekoaren gertutasuna galdu gabe, zerbitzua hobetuz, herritarrengana iristeko bideo berriak jorratzen jarraitzen dugu. Herritarrak konektatzen, pentsu zen. Aktibatu bako dira, beren erabiltzaile perfil sortu bako dute, ere lehenengo izan da, identifikazio urratxo hori. Behin hori eginda, bigarren atal esatu da, gero pixat azalduko duana, bigarren atal hortan, erabiltzaile beren bidea sortu dutenean, egunerokotasun hortan, nola ikagun hitzordua hartu eta bere hitzordua kudeatzeko. Orduan, pixkat esplikatuko dizuet, pantailan bitartez, ematen duen nola sortuko dira, erabiltzaileak tramite.bultzale.eu sorrira sartzen dianean, edo gure udalgunean ere jarri dan eskerkatu zenen bitartez itxikoia pantaila honetan. Pantaila honetan, alde batetik, aurretik identifikatuta duen pertsonak beren erabiltzaile eta pasagitza sartzeko aukera izango dute, gogoratu erabiltzailea jartzeko aukera izango dute, eta gailu berdina erabili ezkero, ez dute berriro sartu dugu hitzordu horreko dute bakoitzean. Hemen kodea edo zenbaki eta pasagitza bitartez sartu ezkero, gogoratuko dira. Baina lehenengo aldian, jendeak erabiltzaileek sortu emango dute beraien erabiltzaile hori, egunerako eta pasagitza. Orduan, erabiltzaile zuten lehen urratxe izango da izena eman. Izena eman egiten dutenean, bi aurrera daude. Bazkide izatea, kiroleko bazkide izatea, ala ez. Gerta daiteke ere, bazkide ez da norbaitek hitzordu nahi badu, hemen dikartu dezake, bazkide egin gabe. Orduan, bazkide bada, ere dago baditugu, lehenengo pantaila honetan, identifikatu jartzen duen honetan, lau datuak eskatuko dizkio eta sistemak kontrastatuko dago kiroleko kudeaketa programarekin. Pertsona hori existitzen badago, fitxak lotu egiten ditu eta erabiltzaile honen fitxa ere bakarra hori izango da. Hau da horren helburua.
Ez bada horrela, ez badauka, aipatzen bari hemen datua sartu duen, esaten dagoen zure fitxa ez dago, eta sortu indarra berria, eman barko dio, mengoian dago, izena eman, botoietik. Eta izena horrek ondaina, erregistroa beteko da, batzen datuekin, jaioteguna, edideak, telefonoak, komunikatzeko da, eta pasaitza. Eta sortu ingo duke baiestatu, eta sortu ingo duke erabiltzaile berria sortu. Hori prozesori bukatuta, erabiltzaile berriak sortuko ditzen. Kasu honetan, hori izan ditzak aukera bat, eta ja behin sortu danean fitxa, sartu ingo gara erabiltzaile bere erabiltzaileekin, sartu ingo ditzake bere espazioa, ezta? Guk erabiltzen dugun bat erabiliko dut, pixkatera guzteko, nola gogoratu erabiltzailea jarri eskero, jarriko, gogoratu erabiltzailea jarri eskero, gali honetan sortzen garen handiro, zuzenean gure beremuna sartuko ditzakera. Bai? Orduan, aipatu dugun bezala, azkenean buruntzaldeako kirol zerbitzu eta kirolegi desberdinetako hitzorduak hartzeko aukera dago, ze bazkide guztiek kirolegi eta espazio desberdinetako espazioak erabili ditzakete. Orduan, hemen herri bakoitzak dituen kasu honetan hitzorduak joango gara, zangoetako duen aktibatzen nahi dena, eta hor jarriko fokoa. Hitzorduak eskatu gaintzazke, bai lasartean, eta kirolegian, handoainekoa eta usurbilera. Gure kasuan, usurbilera sartuko gara, eta erabiltzaile egongo luke hitzordu bat hartu nahi dut, eta hemen aukera dugu zein eremu erabili nahi dudan aukeratzeko, eta aukera jo bakarrik emango izkiet, edo ez dauka jarri eta guztiak hartuko ditu. Kasu honetan, esan dugu, nik igerileko ondia erabili nahi dut, bilaketa egin du, eta eskainiko dizkit gaurtik hasita datozen 7 egunetan erabilgarri dauden hitzordu guztiak. Hitzordu guzti badekoitzean, agertuko zaizkit orduaren errentada, zenbat plaza ditun libre momentu hortan, ordu horrek, gerileko handi bat nahi dut, 7 nahi dut, eta 4 plaza ditu libre. Esartean ditu ditut, zezena nahi bost, zuan 8 dira. Eta zenbateko txanda dira, kasutan, ordu beteko txanda, orain arte bezala, funtzionamendu bezala batzen. Orduan, kasu honetan, hartuko dut, froga egiteko, edo erakusteko, biharko txanda da. Aukeratu dut biharko txanda, goizeko 7 igerileko ondia. Erretxingatu ditu data, ondo dago, reservatu, nire datuak lehendik ere baditunak agertuko dira, zer gabe onartu ingatu dut eskabizua, erretxi, eta zuzenean e-mail bat iritsiko da erabiltzaile bakoitzaren e-postara. Iritsiko zaio ordua konfirmatu da adieraziz, eta horretan, aldiate pixkat garrantzia eman nahi dugu, agertuko da esteka bat, bertan bero utzi behar badu, arrazoi erosi santzioa eta zuzenean egin ari zen bezan. Honei garrantzia ematen dugu, ze baina arte batzutan gertatu izan da, telefonoz, eta bertan bera egiten batzuk abisatu gabe, ez dira aukera ematen beste erabiltzaileei, tarte hori aprobetxatzeko. Eskatzen dugu, honek ematen duen erreskasurakin, eta unean egiteko tramitea izanik, erabil dezaten, eta ezin badut etorri, bertan erosteko kontenea eskatzen. Kasu honetan, eta azkeneko puntutxoa, probatako perfil bat izanik, nik aukera daukat ondoren ere, nire erabiltzailean sartu, eta esateko, honez batzen ze hitzordu hartu ditu, nire hitzordutara noa, eta bai, hemen bia, goizeko 7 hitzordu bat. Eta gainbehera honetan, bertan berozeko aukera daukagu. Hemen agertuko zian, pertsona horrek hitzordu guztia. Eta, azkenean nire guzti dugu nahiko simple dela, lehenengo pausua eta esfortzu guk ere jarri nahi dugu,
erabiltzailea era errez batean sortzaten, mugikorrean era errez batean txertatzeko gida txiki bat ere egin dugu. Eta behin hori egin da, oso dugu bidea oso erresa dela, eta jenderi erreztuko direla, zorro hartzeko aukera. Zentzokan, pixka gaipatu, aldatu egiten da sistematika programak behar existitzen dudako, orain arte oso dugunetan aktibatzen zen urrengo aste osoa osoko hitzordua hartzeko aukera. Hemendik aurrera, gaurtik aurrera, sistemak egiten da, egunero, datozen 7 egunetako hitzordua hartzeko aukera. Bihar aktivatuko ditzake, gure eguna, eta hemendik aurrera izan dutzen aldaketa da nagusia, eta gainontzeko beti mantentzen da. Ordu beteko txanda datu daiteke, eremu bakoitzean, egunean beti. Egunero hartu daiteke igerilekuko txanda bat eta gimnasioko txanda bat adibidez. Berdin, baina bezala jarraituko du. Eta besterik gabe, aipatu bai udalengo egunean eta bai kiroldegiko harreganetan ere, bida hartu ditugula, jendean eskuragarri, prozesu hau errezteko, batez ere erabiltzailea sortzeko eta bidea zein izan behar jakiteko prozesuetan laguntza emateko harrera eta deitu edo joan da, atzori gabe lagunduko dite. Eta hori bai gustatuko litzaiguke erabiltzaileen ehuneko oso altu batek zerbitzua erabiltzea, zer uste dugu denentzako onuragarria izango litzake. Kasu honetan pandemiak eragin digula, orain arte ez genuen zerbitzu edo behar bat aizkudelatzeko behar bat ekarri dugula, kasu honetan hitzorduena. Eta, egia da, buruntzaldeko kirol teknikarien lan taldeak eta lehenagotik ere, nire esan du bezala, online-erako edo digitalizazioerako bideo hortan ari gina, eta horren baitan buruntzako batzuk egin izan ditugu. Baina ideia bada ere, hori hor gelditu dadila ez. Oain batez ere, hitzorduentzako erabiliko den zerbait, gerora ere, beste tramite batzuk edo ikastaroen kudeaketa eta bat lantzeko bezala ere erabili nahi dugu. Orduan pixkat, plantean hori dela, luzeragoko ere izango litzak.